Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, osteguna da eta diotenez ostegunak ostiral berriak dira. Beraz, festa giroa dago gure laborategian. Zer diozue? Igual kontzertu bat eskainiko digu gure entzulei? Ados, orduan nik gitarra hartuko dut. Ikasten hasi naiz. Ui. Boa, nik gehienez Pantera Roxa jo dezaket pianoan. Entxeguei hasiera emango diegu beraz. Nik uste dut uztailaren 20 eta 30 preste egongo garela. Perfecto. Horrela, bigarren kafea trio atortxurroken aurkeztuko dugu. Naizek eta tortxurrokek azken urteetan lotutako akordioak segida izango du aurten. Naizek gune berdea eta ikusgarria izango du aurtengo udarako zitan. Era berean, arpidedunek aukera bereziak izango dituzte sarrerak eskuratu ahal izateko. Naiz gunean arituko dira, Anari eta Ibilbedi, besteak beste. Nostalgiari nostalgia eta zurari aztura. Nostalgiari nostalgia. Nostalgiari nostalgia eta zurari aztura. Nostalgiari nostalgia. Ba begira, guk beraien aurretik joko dugu kontzertua. Aha, vale. Nik Gibson Les Paul gitarra prest daukat. Les Paula prest daukazu, begira. Gaurko egunez jaio zen Les Paul, jaiotzaz Lester William Paulsfus Jazz gitarra jole estatu batu arra izan zen. Musika tresna elektrikoen eta grabazio tekniken garapeneko pertsona garrantzitsuetako bat. Aitzindari izan zen gorputz trinkoko gitarren garapenean eta horregatik bere izena hartu zuten Gibson etxeko Les Paul modeloek. Gibson Les Paul gitarra elektriko eta baxuko modelo bat da. Gibson Guitar Corporation markakoa. 1952 geroztik egiten dute. Fender Stratocasterekin batera esaten dute munduko gitarra elektriko ezagunena dela. Horregatik erabiltzen dute hainbeste gitarra jole famatuk. I'm Alabama bound. There'll be no heebie-jeebies hanging around. Just gave the meanest ticket man on earth all the world. To put my tootsies in and out of her birds. Just hear that choo-choo sound. 80ko hamarkadaren amaieran Hollywoodeko jarrokaren estenan zuzeneko bandak borbor agertzen ziren. Begira, begiak itxi eta imaginatu ezazue. Hor daude hile luzeko musikariak, gitarra handiak eta festa gau osoan. Guns N' Rosesek gauza horietan guztietan parte hartu zuen, bereziki festetan, baina garaiko beste talde askok ez bezalako soinu berezia ere bazuten, aretsuagoa, leunagoa eta bluesean oinarritua. Slash izeneko gitarra jole bat taldearen buru bihurtu zen. Kopako kapela buruan eta Les Paul gitarra eskuan. Eztabaida handia dago, ea Guns N' Rosesen Appetite for Destruction lanean zein gitarra erabilizuten adosteko. Hala ere, Slash eta Les Paul lotuta geratu ziren betirako ordutik aurrera. Reminds me of a warm, safe place where as a child I'd hide and pray for the thunder and the rain to quietly pass me by. Jimmy Page izan daiteke Les Paularen beste ikonoetako bat. Pageek hainbat instrumentu jo zituen Led Zeppelinekin, batez ere lehen egunetan hasieran Fender Telecaster batekin aritzen zen, Gibsonera aldatu zen aurretik. Hainbat Gibson Les Paul eduki zituen bere ibilbidean zehar, baina ospetsuena 1959ko Les Paul standard bat izan zen. Badakizue izena jarri ziola? Number 1 deitzen zion gitarrari eta Joe Walsh musikariari erosi zion. Geroago beste Les Paul bat erosi zuen eta Number 2 izena jarri zion. Bai, musikari oso ona da, baina izenak jartzen nahiko kaskarra,
Floyd gehiago gustatzen zaizu Goiuri? Izen bezala? Bai. Bai. Hori da Billy Joe Armstrongek Les Paul gitarraren Billy Joe Armstrongen Les Paul gitarraren izena. Hasieran Green Day taldeko liderrak 80ko hamarkadan erabiltzen zuen gitarra Blue izeneko Fernandez S-type bat zen arren, azken hamarkadetan nahiago izan zituen Les Paul Juniorrek. Armstrongek 1950ko hamarkadako 20 Les Paul Junior original baino gehiago dituela esaten dute. Horregatik agian bere izena jarri zioten Les Paul modelo bati. Epiphone Billy Joe Armstrong LP Junior. Bat nahi baduzu, hori bai, 500 euroren truke lor dezakezu. Bueno. Ze guapo izango zen gitarrista friki kuadrilla bat bildu, eta eztabaidan jartzea Les Paul honenaren inguruan, eta... Twitcherako. Gitarpaf egin didala. Ekizu zeinek dakin asko Les Paulen inguruan? Zeinek? Maitenak. Bai? Ez da bakarra, gitarrista zingurauta dago gure bizitza. Euskal Herrian musikari askok ere erabilitzen dute gitarra hau. Bai, Zutagartaldeko Aitor Gorosabelek orain beste gitarra batzuk erabiltzen ditu. Baina etxean kontzertuetako DVD-ak balin badituzue, zuek begiratu eta Gibson Les Paul gorri bat ikusiko duzue. Baina ez dira bakarrak, Gobernosen Inigo Zubizarretak Les Paul custom bat erabiltzen zuen, oso berezia zena gainera. Eta Aimar Arejitak bi gitarra nagusi erabiltzen ditu. Fender Telecaster bat eta Gibson Les Paul Gold Top bat, urre kolorekoa. Ui, ze bolita. Eta Aimar proiektu ez jan ikus dezakegu, baina gati hurekin ezagun egin da bereziki. Ba, tonto, sekulako kontzertu antolatu dugu. Atortxure endegieren zainago. Gaina uste dut, musika tresnak utzi eta lanean asteko garaiare badugula. Ze gai ditu gaurko menuak, Goiuri? Ba, moda. Kutxa, kultur moda programazariko gara. Gipuzkoako moda sortu eta diseinatzen duen munduari laguntzeko plataforma. Programa honen helburua lurraldeko moda proiektuak bultzatzea, prestatzea eta sustatzea da. Etorkizun hurbilean, ibilbide profesional segendoa egin dezaten. Eta Jon Alkain diseinatzailearekin ere hitz egingo dugu. Ural sortu du. Jantzkerei eta jantziei genero atxikimendua kendu nahi dion marka bat. Eta beste diseinatzaile bat elkarrezketatuko dugu. David Alkorta Ruiz, berak ordea ez du arropa diseinatzen argiak baizik. Eta ze agenda ez duzu aipatuko, nik astebururako planen zerrenda egin dut. Bai, eta guk prestatuko dugu apunteak jartzeko, zebestela. Aizue, bakainak 9 ditu gaur eta aste azkena da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreok, zer dezu horpegi horrekin asteburua inor baino hobeto pasa eta derrapatzen eta bizitzari hola kea dari, hola gurpilen goma erre usain arrastoan ibili den emakumea. Oiana Maritorena, genbe, arratsaldeon! Arratsaldeon! Uste zuain besterako izan dela Goiuri? Txakit ba. Igual bai. Ui, zama sekretu. Aurreko asteburuan ez dakit, baina bihar abiatuko denean, edo iaia gaur abiatzen dela, esan dezakegun hontan derrapatzen eta gurpilik kiadariola ibiliko den emakumea. Goiuri ez eiz arandi, arratsaldeon! Arratsaldeon. Astelenean hori astelena espero duguna, Esango nuke. Ai, ama. Eta beti bezala txintxo eta asteburutan etxean indarra gorde eta astelenean zuekin tope egoteko moduan bizi dena. Eta izketan ari zeizuena. Inigo Asensio Lurriden hau zuek, gaur bigarren kafeak 407 du, arratsaldeak 4:10 minutu, ekainak 9, gu 3, biderriru 9,
Hobeto, ze laugarren orkesten badut ja bederatzirako multiploekin galdu egiten naiz letratako naiz. Ez eman hautatzeko itxasoa eta lehorraren artian. Ez eman hautatzeko kresalusain edo zure grazia. Gustora bizi naiz ni lerro finta gazi gozo honetan. Eta hemen hasi zaizkigu txatetik maite dutak eta maite ez dituztenak iristen adidez Gorkak esan du, a ber, kaixo jepale gora ostegunak, nire ez dut maite, nire bi bat ez, joder Gorka, jarri guzu hemen, ez dut maite gotzon esagarduik esan duena, lotxagarria. Baina maite dut gaur osteguna dela, eta esan ezin ikustean noala, eta inigo ikusiko dut pianoekin. Juhu, zein igo? Zu! Gorka, vale. Gustora bizi naiz ni harri gorrien itxasadarrea. Ze presioa Gorka ikustera datorrela. Badakit hari Oian Amaritoren agenbe, zein da zure maite duta? Ba, egia esan pentsatu gabe etorri naiz, baina, bueno, oraintxe bat etorri zai burura eta hoixe botakoet. Joan den aste buruan egia da, ni korrik eta persaka ibini lintzela kanpuan eta hemen eta bueltatu behar izan un bidaia txiki batetik, bai gandean emanaldi bat nuelako Donostian, Gladisenean, Kristina Eneako parkean, Tomaxen abenturakekin, eta batzutan esaten duzu, oin bueltatu behar dut ontako egin deten guztia autobusa gau, ezakizer. Baina gero, justu egun hortan kriston eguna intzun gainea, kuadrillako lagun batzuk etorri ziren, eta ez dakit sekulako emozio eta poza eman zidan lagunak hor ni ikustera etortzeak, eta holakotan kontuatzen zea ze lagun onak dituzun, eta beti hor daudenak, eta maite ditut lagunak. Eta maite ditut gauzak esan gabe ere, nola zauden konturatzen diren pertsonak eta mezu bat esan da, dana esaten dizutenak eta nola eskertzen dituzun horrelakoak, zu pixkat baju zaudenean. Eta orduan maite ditut hori guztia. Gustora bizi naiz ni azken piraten gotorlekuan. Itxasargia dakuza bagatoz barruko banda. Hey, guazen! Marrazturiko mapetatik iesi itxasoan galtzen aizari. Nik maite dut, deskubritu den dela gutxi, lehia bat, streaming ez zuzenean ez dut emititzen, baina nik uste interesgarria litzatekeela. Da, eufemismo politikoaren Champions Liga. Nere maite dutazan! Aurrertu dizut. Ala. Baina ez aserretu, bieke osatu dezakezue. Ez, Ez dezu esan, lehen esan diazu beste maite dut batzen aukala? Zein, Beste bat. nik? Bai, Ba ez dut gogoratzen hori horrela esan zen. izan, no? bale. Bueno, bota. Ez, botazuk. Ez. Nasi, botazuk. Ez hasi zara. Ez hasi zara. Izentzuk. Ez. Ama, telefonoa ezin amaitu, ez ibiltzen zaren hori ematen du. Moztuzuk, ezuk, venga. Esan! Bi Hasi batean. zara, así que... Ya moztu ya ez dauka grazia, así que esantzuk. Ba, nik esan behar nuen, maite ditu dela eufemismoak, pia bat. Ez, adibidez, azkunde negatiboa. Horrek, kriston grazia egiten dit. Baina ere grazia gehiago egiten dit, aldaketa plurala deitzeak osasun mailako terrorismoa izena beharko lukeen zerbaiti. Ze haze txapuza egiten ari diren osakidetzarekin. Eta esatea, adibidez, gaixo balin bazaude, beste herri bateko, anbolategi batera joan beharko duzula, eta hori aldaketa kulturala dela, begira. Lotxagabekeria hutsa iruditzen zait, eta grazia egiten dit horrelako aurpegi edukitzak. Hoxe esan, nire maite duta.
Prekaritate horrek hilko gaituen bitartean eta dena kultura aldaketaren eufemismo horren atzean iskutatzen duten bitartean, Euskal Irrati Telebistak nahikoa badu GKS eta Ernairen arteko talkari gasolina botatzen. Eta bien bitartean Jaurlaritzaren prekarizazio politika hauek zuritzeko, akaso osasun sistema publikoare, bada, burgesa eta ez dakit, Jaiozaren auzoan bizi nahi izatea bezala privilegiatuen kontua. Bestela galdetzeko Oianaren Eneko hiriko jaunari. alkateari, Eneko Goiari. Jakin nuen unibertsitate bateko ikasleek atera zutela alako notizia Eneko Goiaren hitzoien inguruan eta dei bat jaso zela unibertsitate horrek. Bai? Bai, eduki hori kentzezaten eta irakasleek komunikazioaren askatasunaren defentsan erabaki zuten horrek bere horretan jarraituko zuela. Baina Eneko Goiaren lagunek telefono altxa zuten bai. Hala ere, bai, Euskal Irrati Telebista hor badabil, GKS eta Ernairen gaiari gasolina botatzen eta nahi duenerako ikargarrezko interesa dauka ezker mugimenduaren aldarrikapenekin, gero beste askotarako ez gauza garbi gaur Arantxa Tapia telebistan ikusi dut, eta lasaitu nau. Uste nuen bajantzegoela Euskal Telebistan aspaldi ikusi gabe, pare bat egun hola. Ez zaitezek ezkatu ze, badaukat EITB-ren inguruan berri on bat. Leicester, de 355 edo de 355, ez daki oraindik oso ondo nola oskatu behar den, estrenatuko dute eta euskaraz bikoizute ikusteko aukera izango dugu. Bai, Jessica Chastain, Sebastian Stan, Diana Kruger, Penelope Cruz, festivalazo. Diana. Nik ETB-ren inguruan ez zehozen bota nahi nun. Esan dezaket? Bai, segizuk zen ila ez te jarraituko, ez ere maite dut amaituko. Barkatu! Bukatu. Ez. Inigo, bukatu. Segizuko, Jana, esan. Inigo? Oiana jarraituko dula? Ez, besterik gabe ikusi detela gaur, bakizuenik Chuck Planaten parte hartu nuela eta sari baterako hautagaia zela Los Angelesen. Eta ETB-ren berria da. ETB 3ko Chuck Planet saioa saritu dute Los Angeleseko jaialdi batean. Oso berri ona, baina berria nola ematen den ere, igual gero ETB-koek esango dute, Oianak ez du gehiago lan ingo gurekin, baina ETB-ek bere programa dela esaten du, baina ogia da ETB-ek ez duela asko egin programa hori sustatzeko eta programa hori horrek jarrai dezan eta egiteko ere. Eta uste dut gauza horiek pixkat ere esan egin behar direla. Aski dut Eta oso pozinago sariarekin. Zorionak, Oianak. Bai, inork ez dute. Zorionak. biluztu nazazu. Baina, ez dauka grazari, baina nik esan nahi nuen ez ETB-ek ez duela bikoiztu, Amazon Prime-en kontu bat izan dela, eta euskeraz ikusiko ditugula aktorie guztiak, baina ez dela ETB-ren meritua izango, eta iparraldean ezingo duzuela ikusi, ze hortarako titula espainolez bilatu behar da, Gentes 355, baina VPN programat bali badaukezu, iparraldetik ere, espainiazko bertsioa aurkitu, eta hor euskeraz ikusteko aukera izango duzu, bai azpitituluak, eta baita bikoizketak, baina ez da ETB-ren meritua, beste guztia ondo, Utsonek nau erdibitzen Gaur baneki penak hiltzen Nola istorio amaieratik hasi Aski dut zure esku Baina gure gaurko lehen gonbidatuari maite dut askatuko diogu eta lasai inork ez zaitu etengo, Lasai izan alko duzu zure maite duta. Beste batzu bezala. Jon Alkainura, arratsalde honetan, gitorri bigarren kafera. Arratsalde hon. Aizu, ez dakit giro harrapatu diozun maite dutan ari, ez dizugu kontatu galdetuko genizunik, baina konta iguzu, zer maite duzu? Justu, seguru zen, euneko ez dakit esaten, porque bantxa harrapatu dit maitenuna hori, baina nik uste izango zala pertsonak benetan behaiek dian bezala edo benetan errepresentatzia munduai behaiek dian bezala, edo behaiek izan nahi duena bezala. Maite duten tartea bukatuta, entzun berri duzuen gure gonbidatuaren inguruan gehiago kontatuko dizuegu segituan.
zen estali geruzak abiluztu zegia desestali zurrera egia Ezin ukatu kantua ikaragarri maite dugula, Lierren hasi, Lierrek eta Arima Soulek, edo Arima Souleko Lidiaren ahotsarekin osatutako kantua, ederra, esango nuke, bueno, nire behintzat diskoko kantori gustokoena eta kantutzarrak ditu, Lierren disko berriak, edo hain berria ez denak, baina azkenak eta hutsa zen helmugak, baina bai aukeratzen hasita oso hasi zaleak. zuzari baten naubiltzen barretik iribiltzen gaur banekin nola irten gaur banekin nola irten gaua azkar da hurbiltzen gaur banekin penak hiltzen nuna historio amaieratik hasi azaletik zurrera egia begiatik zurrera giztiak topatu dut adorea ezer ezberdin hasteko Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Well, the truth it felt so heavy, like a hammer through. Proiektu berezia da, Ural, bi abizenek bat egiten dutela jakin dugu bertan, baina ez dakigu zehazki askoz gehiago. Genero atxikimendutik harago iritsi nahi duen marka dela. Hans Kerei eta Jantziei espazioa lausoago eskaini nahi dion helburuarekin edo jaiotako marka dela, bakoitzak nahi duen moduan jantzea azken finean gizon emakume jazkera binarismori gaindituz. Baina tira, gomenari gara gauza kontatzen eta Ural markaren sortzailea den Jon Alkain Ural gurekin dugu, dagoeneko bere maite dut entzun dugu, badakigu Kutxa Kultur Moda Goitzetan azken 2 urteak edo egin dituela, eta bigarren kafean proiektu honen inguruan eta bera joskuntzara, diseinura, zerk eraman duen ezagutzeko gogoare bagenuen eta horrexegatik gonbidatu dugu, arratsaldeon eta ongitorri berriro Jon. Arratsaldeon. Bueno, nonbait irakurri dugu bi abizenek bat egiten dutela Uralen, eta hortik sortzen dela nolabait markaren izena. Izena bakarrik ez, izenaren eta markaren helburuak ere badute lotura ez bi abizen horiek nahastearekin. Justu, nik marka sortzeak orduan, nik hasiera baten karrera amaitu bernen justu 2020an, hainun pentsatzen hasiko nitzanik ez marka bat sortzen, ez enpresa bat sortzen, ze oraindik ikusten nahiko gazten itzala eta inbernula oraindik esperientzia handia lortu moda mundun eta baita sektore guztietan, ez? Baino ja Kutxa Kultur Modan onartua izan itzala eta bai hasi ginanen hor lanketan, pentsatu nun marka hori beharrezkoa izango litzakela jendiai benetan aurrea eramatia. Da justu horraz izan markaren izena nola sortu, ze logo, eta nik zerbait sortzerako orduan beti izan dut zerbait sortu nire ingurukok eta baita nire familikok bai elkartuko ditun gauza bat. Horregatik sortu izan zen Ural, nire bi abizenen arteko izena zan hori. Justu bigarrengo abizena aurrez jarrita.
aipatu dugu espazio lausuago bat sortu nahi zenuela, bueno, binarismo hortatik, ez, gizonaren eta emakumearen arropatik haratago zijoan zerbait, eta sortu duzu, bidea ere guztiz arrasatzen izango, alegia, kontzeptualki hau guztia azaltzen indar pixka bat galduko zenuela, da inbertituko zenuela. Bai, azkeneako orain arte dana jende guztia ohituta gaude, bai denda batea jun edo espazio batea jun da, beti bi binarismo hortan sartutako arropak desberdintzen, ez? Bai emakumea, bai gizonezkona. Eta ni beti ikusten nun, beti txikitatik ikusi izan dut, nik jantzi nahi dutela, pues, nei benetan gustatzen zaizkidan gauzak, naizta izan manga bullonatu batzuk, edo emakumeia txikituta dauden tiro altuko galtzak. Orduan, pixkanaka karreran sartuta neonla, eta hasi nintzen ja diseinatzen, eta benetan ikusten nola aldituten nik benetan ere arropak, horra hasi nintzen ja nere bidea egiten. Noski etzan bat erresa izan, ze jendiak hasiera baten ez du guztiz ulertzen. Beti inguru neukitutenak edo benetan pixkat ezautzen hasi zianak, orduan ulertu ditu ez, nik esplikazio batzuk emateizki, eta orduan benetan ikuste nere diseinun eta kolekzioen atzeko mezu hori. Baina berez, oraindik bidea dago eta ez da erresa izango hau guztia benetan guztiz aurrera ematia. Nola iritsi zinen modara, Jon, noiztik konturatu zinen, ostras, nik hemen jarri nahi dut indarra eta hemen nahi dute, bueno, egin eraldatzailea ere baden zerbait? Egia esan, uste txikitatik izan dala nere pasilloan moda. Nik ez dakit, niri amonak eta gurasok eta dana kontatuta. Ze nera amona berez gaztetan eta bere lankide guztitan, ze izan zen, jozkina. Beha joste zituen, nola ni horiotik natorren da arrantzale herri bat zan, hor sarek joste zituen, baita gero arropak bai jose izan zituen, eta nik uste nire amanaldeko amona horregaitik datorrela nire modako gogo hau. Orduan, ni txikitan beti goatzen naiz hasi nitzala, telapusketa bat hartu, edo kortina zarrak hartu, behintzat, faldakiteko, edo abrigo antzeko bat iteko, eta nik uste pixkanaka urte horiek aurrea junda, berriz egituetela pasilloakin, zein horrek ez ditatzeak aradin, ez gurasok, ez familiak. Eta gero ja ikusi nuen, nire herriko beste diseinatzaile bate bai, Bartzelona juntzala moda ikastea, karrera bat laburtez, hori da nire bidea benetan da, hortako nago hemen. Eta orduan, holaxe sartu nintzen bide hortan. Horri ere zenbat azalpen, ez? Uste dut oso, ez da egit normatiboa denitza, baino estandarrak ez diren ikasketa guztiak egin dituen jendeak azalpen asko ematen ditula, izan kulturan, modan, musikan, eta horre etorriko ziren, ez? Abai, eta moda, baina... Eta zer gehiago, galdera hori ere, uste dut, oraindik 2022an badagoela presente xamarez, Jon? Bai, justuk oantxe bertan ikasketa batzukin abituzu, beti batxiergon edo DBH-en edo zaudenen, beti zuzentzeizue betiko zientzitako edo letretako karrera moteta. Artistiko horieta ez dizue asko luzatzen. Erakuste izue, baina bigarrengo plano baten bezala. Beti saiatzea, lehen hezkuntza bat edo bigarren hezkuntza bat itea, ingenieritza bat, betiko logro handiena ingenieritza bat da, ez? Teknik ingenieroa bali mazea, bastante nivel honen zaude, edo abokatua izatia, edo medikua, pila bat karrera haude, zientifikoki edo letretatik jutako, baina artistikoa esatezuna jendea pixkat txokatu iteio. Ze ez da normatibua pertsona batek hori benetan ikasi nahi dula eta hortikan bizi nahi dula. Indarrak gorde ditut. Zaldatu da prozesu honetan, 4 urtetako ikasketak, dagoeneko hainbat erakusketa, zure kolekzioak, ez dakit, Amona sarekilearen bidetik eta umetatik modan aritu nahi zuen pertsona hartaz. Aldatu nik uste, aldatu guztiz ez da egin, izan nik uste hobetu izan dela. Ja, benetan nire pasillo aurrea teatzia izan da, eta bizkat, heldutasuna handi hori hartzia, hau da nik nahi detena, horrean joa, bai o bai. Eta nik uste heldutasun hori izan dela benetan aldatu dana. Eta gero baita urte guztin zehar, estilua eta ze identifikatzen modua, edo zure rolak eta gauzakiteak orduan, bat ikustezu beti mito bezala hori nahi duzela segitu. Nik uste inspirazio horiek izan diala aldatu diana gehien bat. Zenbat eragin izan du ikasitakoak, zenbat zure bideak berak, formazio profesional, ikasketa profesional horiek egin, gerora kutsakultur egoitzen 2 urte dagoeneko badaramatzazu ere,
ez dakit, zenbat eman dizun bideak, zenbat eman dizun ikasketak berak edo? A ber, eske justu ikasketan nire laburteko ikasketa bat izan zen da, bastante praktikoa zen. Orduan, ja, euneko sartuta genden, ja pixka nola izango zen sektore hau. Baina hortik anateatako da, ja, kutsakultur moda ikusi eta benetan ikusi, pasarela bateko lanketa guzti horiek, edo kolekzio bat atzen daun lana handi hortako, pixkat indit atzea paso bat itia, lasai hartu, ez joan korrika eta presaka, zen korrika jute basa, ez paretan kontra lehenu aldatuko, zea. Orduan ikuste dela, pixkat inditela lasaitze hori de, gauzak daka bere denbora, bere lanketa handi bat daka, baina aurre nahi berdezu, behiratu, pentsatu ondo hori aurrera emango zuen edo ez. Horre eragin izango du, inguruan dituzun bestelako diseinatzaileak, azkenean, talde sendo xamar bat badago gaur egun, jendea joan etorrien ere badabil, batzu joan, bestek iritsi, 2 urte hauetan izango zenituen, egoitzan inguruan jende ezberdina, baina horrek denak ere ematen du babes puntu bat, ez dakite, nahiko sorkuntza pertsonal da liberean kolektibotik edo bizitzeko. Adibidez, kutsakulturen egin janen, beti genden, igual, 3 diseinatzaile, beti igual 3 egin jan, gutxi egin jan, baina gero talerretan gendela edo desfile bat egiten neno, beti genden belkarren arteko inspirazio edo zerbait aitzen. De hecho, nahi pila bat gustatzen zait jendian inspirazio edo inditun lanak ikustia. Iruditzen zait hortikan aldetela pila bat ikasi. Adibidez zeon neska bat, bere markak intzeona, Rei izen haula bere markak, nite zituen zapatak, inda marka hondik eta emate zituen utzik egegatik, igual zapata baten arrestuak esatean agatik. Eta hortikan sortzen zituen kolekzio ezberdinetako zapatak. Da nik uste hortikan ikasietela asko, residu horiek daudenak, inberren, prenda, kamiseta bat edo alkandora bat mostutzakon, bota inberren, igual gorde, porque horre beste tejido baten edo beste lanketa bateako laguntza aldit eman. Edo baita inspirazio modun de hortikan aldetela tira. Azkenako guk diseinatzak orduan, tejidoa pila bat esateko, porque nik ezin dut gauz bat diseinatu hola nahi dut gatu, baina, karo, gero tejidoa ez balin badakitzei nahi duten, ez da hola gatuko. Zema jende zarete gaur egun kutsakultur modan? Aipatu duzuz, batzutan zehazki, gero bat egiten duzuela beste momentu konkretu batzuetan. Zema jende esango zenuke zaudetela oraintxe? Oaintxe bertan 5 o 6 gaude. Izan geha 10, baina ustetu bain azkenengo hilabete hauetan ja, hori jendia beste proiektu batzuk sartu zaizkiolako, 5 o 6 gehatu gala aurrera ematen. Kutsakulturrek ematen dizue, kutsakultur modak, alako espazio propio bat, edo Donostiako tabakalera egoitzean. Zer gehiago ematen du? Espazioa bai, elkarrekin diseinatzaileen artean zuka aipatutako, sinergia horiek eta elkarri ikasketa horiek emateko, baina espezifikoki eta zehazki ere bestelako babes batzuk eta badaude hor. Adibidez, lehengo oindala pare bat aste edo izan genuen eskursio bat, tabakalerako guztik inbitatu ziguen Bilboa, nango unibertsitate batea, eta baita Bibas Design Center irikiduen biomaterialak eta egiteko laborategi ezberdin onta. Gero baita eman izan dizkigue kurtso batzuk, adibidez Cristobal Valenciaga Museon pare bat kurtso emate izkigue. Guk opzioa dakau, pare bat plaza edo gortetze izkigue guretzako, eta guk nahi badeu, guk jake residentegean kutsakultur modan, guri direktamente sartzeigue kurtso hoieta. Eta baita noski, urtian 2 aldiz behintzat desfile batzuk iteitugu sortzitugun kolekziokin. Hori izan dira, horren buruzari naiz, Santelmon egin zenuten bat, bestea duela ezein beste? Irailean izan zen bestia, lehen urten 3 egin genitun, bat izan zen Santelmon, nahiko motxa izan zen ze COVID-agatik eta ezin izan genitun gauza asko sartu, gero bestia juntzan irailean, izan zala Txillidalekun. Hori da Txillidalekuan. Izan kutsakultur moda bakarrik, gu diseinatzaile guztik bakarrik. Gaina dertxo kolekzioa handik eta presentatu behar genitu norze gu bakarrik ginen. Eta bestia hilabete gerogo izan zen berriz Cristobal Valenciaga Museon, kutsakulturren 10. urte hurrenagatik.
Aipatu duzu heldutasuna aldatu dela eta inspirazioare aldatu dela, ez? Oinarria inspirazioa nondik eraten duzun. Zeintzuk dira zure erreferenteak? Nire referentek diseinatzerako ordun edo marka segitzako ordun, nik pixkat desberdina dazkat. Alde batetik, enpresa modun edo sorkuntza hortan dazkat, nire ingurune hondian beste hiru diseinatzaile, euskaldunak iruneskak izan diala. Adibidez, bat Goiuri Unanue izan da, bestia Jone Iruretagoiena eta Marta Arribas. Hiru hoio, justu karreragatik behaiekin lotuta izan naizelako, eta baita behaiek ingurune eukitutelako, erreferente bezala badialako. Eta diseinatzerako orduan bat da adibidez Alexander McQueen, Inglaterrakoa, eta gero bestia Comme des Garçonseko, marka hortako diseinu guztik egentxunak. Eta beste bat izan da Victor and Rolf. Oain, gehozta gutxillo, baino nahiko presente dakatori. Bueno, McQueen izan zen, lehenengo ez dut esango zeia, Grezia garaian ja arropa egiten zuten gizon eta emakumentzat dena berdina, baino azken urteetan igual Alexander McQueen eta Rick Owens izan dira pixkat generoa erausteko lanetan aritutako diseinatzaileak. Hori da. Askotan, Alexander McQueen leno garai baten behiratzen azte basea, karo, behaien inspirazioak normalen gehientxuna klientetekin eta danak zian, emakumezkok. Eta asko tiratzen zuen, emakume, adibidez Balenciaga bezala. Baino gehozta urtekero ez da aurre dijo astinez, eta behaieke nolain marka potentia da plataforma ondila dazke. Orduan, pixkanak aia desfiletan aidia sartzen, igual taia hondiko pertsonak, edo estianak binariok, eta baita ez dituenak konsideratzen pasarela bateako finkok dianak. Eta etxo horra askotan aidia jokatzen, genero ezberdinetako jendia aiden sartzen, eta desfileek edo argazki sesiok eta bideo batzuk eta horiekin sartzen, pixkat reibindikatzen hasteko hori dala datorrena, eta etorkizuna hori dala, azkenako hala da. Did you ever notice? Zure sorkuntzetara joanik ere Genesis bildumaren inguruan esan duzu zure bizitzako une gogor eta txar batetik sortzen dela. Ez dizu galdetuko, ea sorkuntzak baduen norbere terapiarako espaziorik, ze uste dut artean hori beharrezkoa dela eta noski baietz. Baina nola egiten da, nola txertatzen da, nola garraiatzen da norberaren bizipena diseinu horietara? Zer du bilduma horrek, adibidez, zure bizipen horietatik edo nola uste duzu ematen dela transizio hori? Nik uste izan zela pixkat, Genesis kolekzio hori izan zapa hori, etapa hori esplikatu zuen bezala nire bizitzako etapa batxar baten ondorioz sortutako, sorgatea zitzaian kolekzio bat, eta nik uste representatu nitula gauza pila bat, gauza txar eta on horiek, edo hartzen ditun bide ezberdin horiek, adibidez, kolekzio guztin ikustian bezala asimetria pila batekin, ze adibidez, ez da prenda bat, alkandora bat, galtza bat edo, alde bat bestian iguala. Normalen pieza ezberdina pila bat, adibidez, galtza batek 32 pieza ezberdina dazka benetan, generoan telan moztuta da honen. Eta gero ere behiratzen dituen zintak oso representatibo dian ere markan. Ze iruditzen zaitiala, kolekzio hortan hasi nintzen, nire representazioa zen nire erderaz esatean biaz de eskape. Bideo horiek zian, soka batetik tirakoet, igual ez da nire bidea, igual beste bat tirakoet. Adibidez, kolekzio guztin ziar ikusteia zinta pila bat. Que gero, de hecho, gehatu ia nire markako bastante elementu ikoniko bat gehatua. Ta gero ere beti da gustatzen zatezkin manga buionatuk. Eta gauza holgatuk eta izatagatik, ni leheno oso handia izan itzan, orduan beti komodotasun bat bilatu nahi izan dut. Eta baitan ere diseinotan hori nahi nuen errepresentatu. Eskutan, gorputzen eta dana, pixkat holgatasun hori edo gomak eta erabilita, pixkat elastizidade hori emateizun errepresentazio bat nahi nuen. Nik uste horiek izan ziala elementu gehientxuna benetan ikusteianak detaile ezberdinetan edo arropa guztin. Eta noruntz esango zenuke doala orain zure sorkuntza, zein direla erronkak edo ze espazio eruntze nahiko zenukela diseinatzerakoan jarraitu?
Ba, oraindik, nik lanketan nabil nire negozio propioakin eta bar, baina oraindik naiz hasi berriz hasten kolekzio berri bat sortzen. Nik uste hasiko banintz, pixkat gehatuko nitzala hasiera montaten pixkaten kasi jauta atzen indituten bi kolekzioi eta. Baina gero hasiko nitzake berriz inspirazio bilatzen oain marka handiketare bai ateituen kolekzio berri hoieta. Edo de bai ze inspirazio edo ze gauza datostin, adibidez. Eonitzan WGSN-eko txarla baten aitzen eonitzan eta emateizkigue urrengo urtia ibeira, etorreko dian tendentzik. Eta tendentzia horietan zian, adibidez, transparentzi bat erabiltzia arroen kapa ezberdinetan, baina tela ezberdinekin transparentzi horiek erakustia, edo koloren neutrok erabiltzia. Orduan, nik uste volumenetan eta zintakin da iguala segituko gula, baina nik saiatuko nitzake beti beste toke bat ematen, beste tejido mota batzuk erabili, eta ez izatia oso hain estatikoa, fluido izatia gauzak. Piskat, nire bi kolekzioietatik aldatzeko. Badago zerbait ehunen bat edo teknikaren bat esaten duzuna, ez, hau ez dator nerekin bat eta hau ez dut sekula erabiliko. Zein ez nekin, nizuke, enukakingo esaten, zein bai, baina zein ez, normalen tejido gehien txunak nahi ditut probatu, normalen, gustatzen zaiba hori, teknika ezberdinak erabiltzea, normalen beti erabiltzea ditut nahiko rigidok eta dianak, irutzen zaitu, horiek lanketako bastante errexak dira, eta aparte volumenak eta nahi gustatzen zaizkiten estruktura horiek benetan ondo mateu, Baina adibidez, gauza bat dago, normalen ez zaitera gustatzen asko erabiltzea dela gaza. Nahi oso finegia iruditzen zait, moitu gila eta laneako pixkat bildurra mateit. Baduze orain esku artean, Jon, urrengo desfilerik, Kutsakultur moda egoitzetatik urrengo mugarri edo itzordurik? Hasiera baten komentatu zegoen urria alden izango ala beste desfilia. Oraindik ez dago zehaztuta segun ze aste edo bar, baina hasiera baten esan zegoen urria alden izango ala bigarrengo urte hontako bigarrengo desfilia. Ez dakik gure hirugarrengo bate ongo ganeo ez? Bueno, nik proposamena botatzei Kutsakulturroi, baina... Urria inguruan izango den desfile horren zaigeratuko gara, eta orduan Kutsakulturreko beste diseinatzaile batzuekin ere izango dugu aukera desfilearen inguruan aritzeko, Maria Romero Laspiroren gantzatzen dugun, gure moda kolaboratzailea, eta hortxe egiten dugun alako azterketa sakonago bat, eta hartzen dugun denbora zuekin ere aritzeko horren inguruan. Jon, benetan, mila esker, gaur gurera hurbiltzeagatik, izango dugu aukera esan da bezala, urriko desfile horrekin eta egiten dituzen bestelako ekimenekin harremanetan jarraitzeko, eta zergatik ez, hor airean utzi duen akaso iritsiko ote den kolekzio berriren bat, eta hori iristen denean aztertuko dugu, zenbat duen orain artekotatik, zenbat aldatu den, noruntze egin duen, eta gustora jakingo dugu horren berri. Eskerrik asko. Segi ondo eta hartuko dugu bigarren kafea dagokionen. Hori da. Arratsaleko 5 lorden gutxiago izango dira segituan, guk aurrera egingo dugu hementxe bigarren kafean, oraindik asko daukaguta kontatzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gramofonoa, Estitxu Pinatxorekin. Beskoitzeko urretxindorra, alaxe izendatu zuten haunitzek Estitxu, euskal musikagintzaren sinbolotako bat, Estitxu Robles Arangiz. Ameka senitarteko familia batean jaio zen, bere izanik alaba gazteena, eta musikarekiko zaletasun handiko familia zen Robles Arangiz Bernaolatarrena. Ama kantaria zen, bere lau aizpeek Ainarak taldea osatu zuten, eta anaiek, Alatz, Irkus, Ugutz eta Ikerrek Soroak laukotea.
Euskal kantagintza berriaren lehenengo urratsa eman entzutenak. Eta holaxe, hasi zen Estitxu ere musika ikasten eta gitarraren laguntzaz plazaz plaza kantatzen. 77an eman zuen bere lehen kontzertua 23 urtekin eta entzuleak liluratzea lortuzun. Eta gauzak horrela jaialdia unitzetako antolatzaileak deika hasi zitzaion han eta hemen kantaz ezan. Pentsa 79an Mexiko eta Venezuelara joan zen kantatzera, hango Euskal Etxe egon bidatuta, eta han ere oihartzun handia izan zuen. Venezuelako zerrendetan lehen postua eskuratzeraino. 80garren hamarkadan gaixotasun larri batek agertokietatik eta edozein agerraldi publikotatik kanpo utzi zuen hainbat urtez Estitxu. 83an bueltatu zen, Irunen emandako kontzertu batean eta poliki kantaldiak berriz hartzeko asmoa azalduzun. Eta laster hartio Euskal Herria erranez agurtu zituen entzuleak, bino handik 3 astetara hiltzen minbiziak jota Estitxu Robles Arangiz. Azken urteetan hainbat ekimen egin dire bera gogoratzeko. Estitxu izeneko diskoa adibidez kaleratu zuten Jan Garin, Mario Gatxiz eta Michel Dukok. 2017an bere izena daraman kalea inauguratu zuten Baionan, bertako kolegioak ere alaxe du izena, Estitxu Robles Arangiz. Eta 2018an Frank Dolosor kazetariak eta Iban González errealizatzaileak Estitxuren ekarpen artistikoari buruzko dokumentala estreinatu zuten. Gaur, 78 urte beteko zitun, gazte zendu zen 58 urtekin, bino egindako ekarpena erran bezala zoragarria izan zen. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gelditu makinak. Badira kontu batzuk, heldu behar zeniekela konstiente izanagatik beste aldera begiratzen duzuna. Adibide ezagunenetako bat, alarma. Izan ere, hain tentagarria agertzen da atzeratzeko aukera, ez pentsa, badaude gehiago ere, besteak beste softwareak. Software libreen alde zaude, badakizu burujabetza maila zibernetikora ere eraman behar dela, baina, zeinen erraza den jada ezagutzen duzun Windowsa erabiltzea. Nonbaitetik astearren, Gorka Julio Talagios kooperatibako kidearekin bildu gara, ziber burujabetzaren gainean hitz eta pitzaritzeko. Ezikusiarena edo jakinezarena egiten diogun beste alor bat kutsadurarena da, zehazten hasizkero farmako kutsadura esaterako. Zer, medikamentuek kutsatzen aldute ba? Ez egin despistatu plantarik, saioa Domingo farmazialaria eta Osakidetzan debagoieneko esiko langilea datorkigu azalpen emaile eta. Borobiltzeko berriz, ezentzunarena sekula egingo ez diogun pilulagilea, Oier Etxebarria eta energia aholkuak. Gelditu makinak saioaren 33. atala ate joka dator eta bizkarra ematea ez da aukera bat. Jada entzungai duzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia. Bueno, Iseta Dado Soundek Blossom, loratzea, deitu diote bere lan berriari, eta gurekin daukagu erdia Leire Iseo. Bueno, dena dela, hemen gustatzen Blossom kantuan gaueko loratzea aipatzen dela, ez? Naturari begira dagoen pertsona bat abesten ikusten dunik. Hori da, bai, oso ondo deskribatu duzu momentu eta bestiak dioena guztiz, metafora guztiak eta naturarekin guztiz lotutak daude, ez? Eta justo esan duzu, gauean loretzen duten loreak existitzen dira, eta izan ere gure diskako portadako loreak, justo horiek, haietako batzuk dira trompetera izenekoak edo ez dakite, gehiago kanpanilla batzuk bezalakoak aldrebes jaiotzen direnak,
eta bai gauean loretzen dira, eta abesti hau baita. Hombre, abesti honetan justo loretzen duena da nire kantua, ez? Esaten duena, this is my song, este es mi canto, que florece en la noche. Kasu honetan, abesti honetan, dena nire ahotsa, nire kantua. Baina, bueno, modu orokorrean eta diska honekin, gauean loretzen dena dela proiektu hau, ez? Blossom izenekoa, eta... This is my song that blossoms in the night. Nik esango nuke orokorrean diska dabez impregnatuta dagoela, zen niretzat, dab estiloa bat baino gehiago, bai baditu bere ezakite karakteristikak, baino niretzat dab jazz bezala da, esan nahi dut da, abesti bat eraikitzeko eta deseraikitzeko prozesu bat, ez? Gure kasuan, Dodok egiten du da batez ere kontzertuetan, baina diska honetan nik uste dute nahiko presentea izan dugula, aurreko beste bi diskekin konparatzen baldin badugu. In the end, with the cash you spend, you can't buy love, you can't buy the rain. Baitugu flauta, trompeta, eta gero bi saxo, bata saxo tenorra, eta bestea baritonoa. Orduan, horiek dira, gure haize sekzioa de Mouse Hunters, eta baino bai, abesti batzuetan ere harmonien arabera, baino abesti batzuetan flauta gehiago ateratzen da, abesti batzuetan trompetak garrantzi gehiago behar dute. Orduan, gero teksturak bilatu behar dira, ez, abestien arabera. Adibidez, baterien aldetik, abesti nahikotan, diska hontan, lupak dira, baino gero hori Dodok espeziak eta brilli-brilla jartzen die gainetik, ez? Alde batetik, badaude elementu asko produkzioan non elkarrekin lan egiten dugun, konposaketetan, baxu lineak gehienak edo guztiak nireak dira, edo berak batzutan abesten dizkit eta gero nik hori traslatzen dut teklatura, ez? Puntu hontan, hori perkuak lantzeko edo non jartzeko momentuan, eta gero, zer esan, nahasketetan, ez? Hori Dodori dagokio eta kriston lan egin du. Bai, gure kontzertuak beti gure web orrialdean daude, eta neguan izango ditugu salak, ez? Eta diskaren kontzertu ofiziala saletan, eta Euskal Herrian, eta puntu guztietan, baino noski egongo garela. Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00-tik 12:00-etara. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. The times we had, oh, when the wind would blow with rain, the snow were not all bad. We put our features where they had. 6 minutu arratsaldeko 5:00etarako, naiz irratian bigarren kafean zarete, eta hementsi galdetu digute WhatsAppean ez, txatean, aizuek postalina nola geratu zen. Postalina dago, egunen batean bildu beharko dugula valorazioak egin, eta irabazlean orden esan, tongo, salaketei aurre egin, baretu Iruñako Barañingoa. Ui! Arkaku iso handereaz, pikatuko da, espadu irabazten, eta nola irabaziko du, postalik bidali ezpadu. Edo beste zozketetan parte hartzen ez badu, guk zozketa asko egiten ditugu. Zozketatu genituen duela bi aste Delirium Trementsarako sarrerak, liburu sorta bat zozketatu dugu aste honetan, gehiago. Juan Mari Beltranen kontzerturako sarrerak zozketatu genituen. Eta gehiago. Duela ezain beste, zozketak egin eta egin gabiltza, eta ez bolin baduzu parte hartzen, ezin irabazi. Beiruten Podcast from Italy honekin, iritsiko gara iai arratsaldeko 5:00etara, eta aipatu behar dizuegu gainera, jakin dugula, Kimuak 2022ko edizioa ze lanek osatuko duten, eta honek ere sortu du batzuen poza, eta beste batzuen pena,
ze kimuaken film asko geratzen dira kanpoan, eta ez dago denetzat tokirik. Pentsa, 75 proposamen jaso zituzten, eta horietatik 7 aukeratu dituzte. Inigo hori zen bada egunekoetan? Zenbatetik barkatu? 75-etik. 75-etik 7 honeko 9. Oso ondo. Pentsa, asko kanpoan geratu dira. Baina parte hartuko dutenetatik, aukeratu dituztenetatik, nik zerrenda irakurri dut, eta lehenengo sorpresa zenbat emakume. Asko. Irakurri gongo dizuet. Hauek izango dira film laburrak. Kimuak programaren 2022ko edizioa osatuko duten film laburrak. Contadores, Irati Gorosti direna. Cuerdas, Estibaliz Urresolarena. Fe, Maider Fernandezena. Hemen bizida Maitasuna, Ainhoa Olaso eta Enara Garziarena. 3. Kuadernoa, Lur Olaizolarena. Irrich Maider Oleagarena. Eta Lambroa, Aitzol Saratxagarena. 6 emakume? Bai. 7tik 6 emakumeak? Wow. Eta mendik aurrera, Euskal Etxepare Euskal Institutuak eta Zine Euskadik kudeatuta, abian jarriko da lan hauen sustapena, ikusgarritasuna, zabalkundea, eta, ez da makala izango, mendik aurrera egingo duten bidea, eta film hauek lortuko dutena, askotan izaten da zaila, film labur bat egin, eta gero honen distribuzioan eta banaketan motz gelditu, eta, kimuak egitasmoan egoteak ziurtatzen du, ez, bide bat egingo duela horrelako lan bakoitzak. Aurtengo batzordea, Maria del Puy Alvarado ekoizle gidoilari eta irakasleak, Malbalanda ekoizpen etxearen sortzaileak, Alejandro Díaz Castañok, Gijoneko nazioarteko zinema jaialdiko zuzendariak, Vanessa Fernandezek, Zinebi, Bilboko dokumentalen eta film laburren nazioarteko jaialdiko zuzendariak, Iñaki Lazkanok, EHUko irakasle eta ikertzaileak, eta Javier Okainak, zinema kritikari eta idazleak, osatu dute, eta bertan, fikzio eta dokumentala bildu ditu, 2022ko katalogo honek, hizkuntzari dagokionez, filmetako 3 euskara hutsean egina daude, eta 4 gaztelaniaz, hortengoan 7 laburretatik 6, Goiuri gaipatu bezala emakumezkoek zuzendu eta ekoiztu dituzte. Estibaliz Urresolak Cuerdas zuzendu du, eta saio honetan aipatu genuen, Idoia Davila Kango jaialdian egontzenean aipatu zuen, izan ere film labur honek Kanen Gail Dog saria lortu du, beraz dagoeneko bere ibilbidetxoa abiatu du. Gogo handia daukagu eta honen inguruan aritu ginen, ze euren ekoizleekin aritu ginen hizketan, Maider Oleagaren Irrich, Zuazako islan grabatutakoa, uste dut Maider Oleaga joan den urteko ez, azken zinemaldian entrevistatu genuenean, zebilela dagoeneko lan honekin bueltaka. Noski, hain zuzen ere kontatu zigun, Irrich grabatzeko leku bila zebilenean topatu zuela Quark Valley pelikula egiteko inspirazioa, zehara joan zela, zoatza inguru horietara, eta inspirazio bila Irrich egiteko, eta topatu zuen, historio oso politi bat, gogoan bali baduzu Quark Valley kontatzen zuen, nola Arabako herri batean, bertako herritarrek western euskaldun bat egin zuten, eta historiako lehen western euskalduna, eta nola joan ziren Almeriako western zinemaldira pelikula orkestera, eta hori guztia kontatzen zuen Maider Oleagak, baina hori kontatzeko aukera eman ziona, Irrich izan zen. Beraz, Irrich iritsi da, eta goi ikusteko irrikitan. Lur Olaizolarekin ere egotekoak gara, eta ea lortzen dugun itzordu hori iztea, baina 3. kuadernoak ere bildu ditu bere arrakastatxoak, hortxe Maider Fernandezen Fe, Ainhoa Olaso eta Enara Garziaren Hemen bizida Maitasuna. Pentsatzen du Laster izango dela, Laster jakinaraziko duela, kimuakek noiz izango den film hauek jarraian ikusteko ekitaldi horietako bat, eta izango dugula horren berri emateko aukera. Ni azkenekoan duela gutxi izan nintzen, ez da urtea maierarago... Akaso oraindik itxaron marko dugu. Esango nuke, bai.
Baliteke bai. Tira, badaki zer egingo dugun. Film labur hauek laizter ikusteko aukerarik izango ez badugu, guk asteburuntarako planak bilduko dizkizuegu segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Avui que marxa el sol, cansat de tant estiu. Avui que torna a casa aquella olor de brasa i foc. Avui que el dia plora a poc es fa més curt i amb els colors dels arbres de la mort em fan virtut. Avui que ja has nascut m'he convençut. Hau ere poc a poc, Encantaria passar la nit. Pixkanaka, kontatuko dizkizuegu asteburuko planak, ze oian amaritorena. Polliki. Ekaina oso indartsu dator. Aipatu genuen aurreko astean, eta indartsu jarraitzen du. Baina esango nuke pixka lasaiago dagoela. Bai, baretu da pixka bat. Bai, agian izan daitek ere gerota, jaiak hasi dira herrietan, kale ekintza asko, eta kaso gutxiago iten dira gauzak. Ez dakite hor badago zerbait. Eta Donostian atera dute udako antzerki programazioa, eta hori ere aztertzeko izango litzateke zenbat euskal lan dauden, eta zenbat ez. T'estima com t'estimo jo. Baina tira, guk antzerki dagokionez, euskarazkoak ekartzen ditugu, bigarren kafera, eta zuek euskarazko antzerki ikusteko. Ostiralean bertan badituzue aukera badaino gehiago, desente gainera. Getxotik abiatuko gara? Hoxe. Musike barrin, arratsaleko 7:00 izango baita. Teatroaken Lubaki lainotxua ikusteko aukera. Gogoratzen duzue, Lubaki batean hor soldadu batek urteak daramatza ezatzea eta zaurrea, eta hor elkartuko zaio postari bat, eta bien artean, harremantxo bat sortuko da. Aldarri bat bertsoz. Hauek orion izango dira ostiralean bertako kulturetxean atxaldeko 7:00, eta larumatean berriz Auritzeko kulturetxean atxaldeko 6:00. Joan den astean aipatu genuen, estena jaialdia ospatzen ari direla Errenterin, Niesenen, Leku Honan eta beste hainbat lekutan, eta Lakoste, Eneritz Artetxek iaz poltsiko antzerkirako, Donostiako poltsiko antzerkirako sortu zuen eta saritua izan zen pieza, ikusteko aukera izango da, ostiralean atxaldeko 7:00. Bera bakarrik oholtzan eta oso pertsonaia berezia egiten du eta nahiko obra berezia da. Tribiz, baserri galdue, hemen ere bakarrizketa bat, Bermeoko Hartza udal frontoian ikusteko aukera egongo dena, 7:00. Eta nik oso kritika honak entzun ditut lan honen inguruan, nik ez dut ikusteko aukerarik izan, baina jendeak oso ondo hitz egin du, berari buruz. Beste proposamen bat, 3 hitzetan, hau dantza da, emakumeak izeneko pieza, haut, eta leiozikin zeru garbi, hau da, 3 dantza ikuskizun, 3 emakumeek dantzatuak, eta Amurrion ikusgai egongo dira atxaldeko 8:00 San Anton plazan. Hemen hauetako protagonista batzuekin aritu ginen, emakumeaken Miriam Perez Kazabon eta Jone Amezagaritzen dira, Leiozikin, Zeru Garbin, Nerea eta Oiana, eta hautekoekin uste dut ezkarela izan. Baina, hemen dituzu 3 proposamenak jarraian. Beste dantza ikuskizun bat, Amaika, hau Cielo Raso konpainiarena da, bere koreografoa Igor Kalonje da, eta 4 dantzari egongo dira oholtza gainean. Gasteizko Felix Petit antzokian izango dira atxaldeko 7:30. Eta beste dantza eta musikaren hasten duen ikuskizun bat, aipatu genuen Txillida eta Oteizaren erakusketa bat zegoela Santelmon, eta horren arira ekitaldi bereziak ere antolatu dituzte, dantzarekin batzuk, musikarekin besteak, eta hau adibidez, dantza eta musika izango da. Kukai konpainiak eta Maite Larburuk egingo dute Santelmon, bihar ostirala atxaldeko 8:30 ikuskizun bat, eta beste bat 9:30.
Zuek uste duzu hau galdetu daitekela Euskaldunen artean? Zu zertzara, txillatarra edo... Edo oteizatarra. Azken astetako gai zentralago gara ziditonek. Bai, baina agian da horri ez? Astontako gaiak edo alardeak edo agian txillida eta oteiza, ez dakit, niri ez dut inork galdetu eta ez zait otu inori galdetzea. Baina... Eta erantzuna izango zenuke? Bai. Bai? Bueno. Ala, baina guain beldurra ematen ditu. Esateak. Bueno, bale, barron GKS edo nahi galdetuko dizugu. Jo, nahi esango izu gauza bat, eskultore bezala, txillidaren lanek gehiago erakartzen naute. Oteizaren nahi baino. Bai, baina oteizaren literaturak, bueno, oteizaren pentsakerak, utzi duenak, haren poesiak, eta hor figura interesgarriago bate, badiru hemen, ez da egidit, nondik inatorrela. Interesgarriago bat ikusten dut, bai? Zuko Juri? Ez, galdera retorikoa. Ni sartu naiz ba? Txerri alokatzitara ez dela. Oixe. Ara que els hiverns no hi són, ara que s'obren armes faltaran ocells al món, ara que el compte enrere comencen endavant, ballant sota la pluja ens estem cremant, ara que hi ha tele en colors per veure naufragar la vida. Topatu dut, 1980 urteko artikulu bat, eta hemen dio, Euskaldunak banatzen dituen auzi bat dela. Txillida eta oteiza. Eta oteizarena. Akaso inkestare bat antolatu beharko zen. 1980ko uztailaren 7koa. Bueno, hor igual gotzone sagardu izar dezakezu. Ze batzuk eskultura egiten dute eta bestek diote prekarizazioa ke eskultura. Trakatun, txistakoa! Ara que tot ressona, ara que falten peces, ara que res encaixa. Ostira da... Amaitzeko orain beste plan bat daukagu? Bai, Victoria Eugenian, Donostiako Victoria Eugenian, Malpelo konpainiaren Highlands ikuskizuna egongo da ikusgai, eta bertan Sebastian Bachen musikan oinarritutako lan bat erakutsiko dute, berezia, eta ondoren gainera beraiekin hitz egiteko solasalditxo bat izango da Victoria Eugeniako klubean bertan. I és tan jo amb tu. Eta larun batera salto egingo bagenu, ze bihar batzuk lana berandu xamar bukatuko dute, eta ez da jean ondo etorriko. Hortan, ez da girazken orduan, edo arratsalde 7:00 8:00 diren emanaldi horitara hurbiltzea. Larun baterako zer daukagu? Begira, Maite Larburu ostiralean aituko da Oteiza eta Txillidaren inguruan. Bai. Eta larun batean berriz Gernikara joango da Amuarekin. Aha. Bai, Fuxan haiekin batera bertan izango dira Amua ikuskizuna eskaintzen atxaldeko 7:00 Gernikako Liceo Antzokian. Beste obra bat, Etaren Agiri bulegoa. Hau berexe irutu zait, ez dakit oso ondo komedia puntutik joango dela uste dut, eta ni esenen egongo da ikusgai, estena jaialdiaren barnean hau ere, gaueko 9:00, eta Giltxikaro antzerki konpainiak 2019an sortu zuen lan hau. Beste ikuskizun bat, Tombola. Ika teatroak sortu zuen orain dela daguneko 2 urte izango dira, nik uste dut agurtzen Intxaurragarekin aritu ginela izketan. Bai, izango dira. Eta Tombola, ziruden agian geldixa marze biela, baina berriz ere hementxe emanaldi bat dute, Kut Festivalaren barruan atxaldeko 5:00 Garrisen arituko dira. Eta emanaldi honen izena oso ondo ez dakit nola oskatu behar den, Jok, Jok, Xok. Bueno, holako bat, Jok, Xok. Bilboko La Fundizionen egongo dira, larun bat eta igandean. Eta 2 gizon dira protagonistak, 2 gizon hauek mugimenduan, eta ohiko maskulinitatetik ihes egitea erabaki duten 2 gizon dira. Jokoa ikusiko da, eta pixka bat norberak bere buruaren inguruan, nola ulertzen dugu norbera gure burua, eta hori guztia hasiko dute mudantza batekin. Mudantza, kartoiak alde batetik bat bestera eramanez, eta pixkat horren bitartez, eta mugimenduaren bitartez, arituko dira gai hauen guztien inguruan. Esaten dute adituek, mudantza batek, dibortzio batek adina estres sortzen duela. Bai, izugarria da mudantzen kontua.
Ba, enabados. Estresek ez dizute sortu mudantzek? Sekula? Eta dibortziatu zara. Ni uste dut, estres gehiago sortzen duela mudantzak. Dibortzioa garestiagoa dela. Dibortzioan estresa ekonomikoa da. Bueno, eta emozionala. Normalean emozionala ustura izaten da. Dibortzioa kontraktual eta ekonomikoagoa da, ez? Aurretik pasatako agian da estresa. Nik uste... Ez dakit ez dut inoiz eduki dibortziatzeko aukerarik. Are gehiago esango dizut. Dibortzioa edo zein austura azkenean. Datu interesgarria litzateke, banaketatik dibortziorako batazbesteko denbora edo iraupena edo dileia zenbatekoa den. Ze austura ematen denetik eta banaketa badagonetik dibortzioraino, esango nuke buru uste guztiak ekonomikoak eta legalak direla. Horrek atzeratzen duela. Ez dakit, seme alabak daudenean tarteko eta beste mota hori ere bada legala, zeinena den... Ez, nintzen legalki... Baina ez da zenbat izaten diren seme alaben ongizateari begira, batzuk bai noski, eta zenbat izaten diren norbere egoerari begira. Uste dut pixka desromantizatu darrela, hori. Ez dakit gizakiaren jarrera okerragoak ateratzen dituen ezerk, dibortzio batek baino. Bai, erentziak. Antzeko parezido. Asko zokerrago, nik asko zokerrago. Erentzia gehiago. Bai. Nola zeaten, burgesiaren alabak, zuek, bai. Erentziak eta ez dakit nik olako burua uste. Ez du dinizuk inguru. Nik pertsonak ere ez inguruan. Inguruan, ez dakit, nire familian eta erentziarik ez dago inoiz. Ez dakit. Mordun burruk esak zuek zarete, Zeatik? Erentzia batek ez duelako... Erentziarik ez delako izan. Baina kaso ez delako... Nahitxona monak bigarren nahitxona hil zenean ustez, bai, nire amak eta haren nahi arrebek intzituztela afari bat egin zutela. Zan askoz gehiagorako, baina, ondo. Ondo esan nahi nuen afari bat, normalean alderantziz izaten da, zupa, bakoitza bere aldetik. Bai, ez, baina hori, akaso ez dakit peñiskolako txaleta jokuan balego, beste moia batzuk izango lirateke. Peñiskolako postal bat daukagu. Y soy un Goodfella, la vida en la plazuela. Kontua da, ezagitala nongoa zen larun batean? Igandea, dagoeneko. Bai, gaina bi proposamen besteik ez. Egunaz ere gozatzeko, edo lanitzeko, daukanak nahi duzuen egiteko. Bidaide, antzerki ikuskizuna, batzbekaja izango duzu, bai jakina. Zuiako udaletxian aituko dira, txaldeko 7:00, eta dantza ikuskizun bat berriz, dekonstrukzion, Gasteizko Ama Birjina Zuriaren plazan, eguerdiko 12:30, eta atxalean ere beste pase bat izango dute, 7:30. Dantza ikuskizun hau, hip-hop ikuskizuna izango da, eta 6 dantzarei izango dira dantzan. Mugimenduaren bidez askatasuna lortu nahiko dute. Eta egitura handi bat izango dute, burdinezko egitura handi bat, eta burdinezko egitura hau izango da eszenografia, eta, aldaera ezberdinak izango ditu, kartzela izan daiteke, joku leku bat, edota adierazpenerako espazioa. Beraz hor, hip-hop ikuskizuna eguerdi, naiz arratsaldean Gasteizen. Me adentré en el humo de tus cigarrillos, acabamos hasta el culo, píntame la piel, angelito oscuro. Y has quemado la ciudad, mamacita, dame alas, que me quiero ir a volar, en las cuevas de Cañar. La vida es tan bonita que parece de verdad. Que parece de verdad. Ez pentsau direnik proposamen guztiak, ze badaukagu gehiago kontatzeko, baina horretarako kantu bat entzun nahi dugu zuekin, eta kantuak mezua bera garbi utziko dizu, gelditu hor.
Gotorleku bat duzu Bizkaian, baina. Ja, keinukan nintzen Bai, hori, ezta? hasi da dantzan, interpretazioan. Bai, ez Dantza gozez zabiltza. bai, hoxe, eta aukera paregabea daukagu ikustera joateko behintzat, bai. Gogoratzen duzue, iaz ere garai beretsuan aritu ginen Aiert Beobiderekin, Pasaiako Dantza Festivalari buruz, hizketan, eta gaur hasiko da 4. edizioa, gaurtik igandera bitarte. Eta pixka bat bere inguruko saltsak eta kontatzeko aiertu dugu telefonoan, gainera gaur dute lehen da biziko emanaldia 7:30, beraz hortxe harrapatu dugu, Justu prestatzen aituko da, baina tartetxea egin dugu gaurkoan ere. Arratsaldean Aiert? Zer moduz? Eta Ze pakea. Eta gainera berriz ere, badirudi astebururako eguraldi ona datorrela. Beti azken urtean ere ona izan zenuten, ezta? Guztietan. Bai. Bai. Eta esan dugu gaur bertan, hemendik ia 2 ordutara hasiko duzue aurtengo edizioa. Konta iguzu pixka bat, lehen emanaldiak Biteri plazan izango dira, ezta gaur? Hasieran oso interesgarriak eta oso erakargarriak diren piezak, baina bidean topatuko ditugu Aiert, jendearentzat parte hartzaileagoak diren bestelakoak, momentu hunkigarriak, zozongo ikusi dugu izango dela Biteri plazan, familiarentzako dantza tailerrak, herri dantzak, denetarik bilduko duzu,
Pasaiako dantza festivala.infon duzu informazio guztia, akaso astelenan aier tartetxo hartu dezakegu balorazioa egiteko eta kontatzeko hain momentu polita hau guztia nola joan diren? Aier behobide gozatu asko eta astelenan kontatuko diguzu nola joan den dena. Eskerrik asko zuri, aio! Eta aurrera goaz. Kiliante soy. Barkatu, ez nekin 36 izan, ez? Karo. 36 izan. Naiz aklaratu. Naiz aklaratu. Iruditu zaitain beste luzatu behar genula, derrepente gehiagi luzatu dutela. Ja. Kuinak eta sartzen jun naiz eta... Eta gero berak hitz egiten du. Bai hasi behakin gintezken. Hola, astelenen... Ero algo azo berriz. Esan diozu gainera. Bai, ez da. Horrela, Institut del Teatren luminoteknia ikasi zuen. Ondoren Londres... Arrobi dago, aipatzeko hor. Vertikalekoa? Hui izan Arrakundiagakoa edo beste hori gero kursalen intzuna? Sarietan zehola nominatuta nahi. Hoi da. Baina hor zeuden bekakoekin, Lan ezberdinak burutu zituen Londres... Musikariek dantzaria baina maila hobea zuten emanaldia, gura. Ezke gogorka izan ziten. Musikariek dantzarik baina edo alderantziz. Musikariak. Ulertu nuen alderantziz. Zeuden... Michel Duko... Zera, txalapartarian horrekatek izeko jendea, nivelazoa... Batez ere... Ordubeteko ikuskizuna zen. Ordubete hor... Horrela, 2010 zerbait bai. Nik ez dakit egiten egia esan, eta izan behar da, la hostia. Baina, karo, oso erretikako horretzen daiteke, ez batzea, la hostia zu. Musikaria bai ziren. Lotre, bestea, Moare dantzaren envoltura, proiektu larruaren otxoa, edo Baser. Biharko programa badakazunez? Bai, más o menos ez. Onbidatua, bidaiariak amarterritan, amonekin gaia... Bai, eskola txikin esentzia. Festa azte duen. Hori eta... Fadoak entzuten zituen gizona Nik ziur bali mago bezaztagitzen, beti behar duxamar asterean programekin. Altsasu edo Taierman. Bidaiariak hauek ez diola luzen aritzen dienak, baina, bueno, musikatxon bat, ez da gizen. Bat Pirinotan etxerutz, eta bestea... Alpetan barrena, bestalde dut. Guatxapen dut. Oiena! Ze ateako deu? David Alportan eguen? Ose? O Ilunena? Nik sensazioak izan entrevista mierda indiotela. Baina beste hainbat lanetan ere aditu da. Amaia, ama kuraia lana, bere biran aritu zen teknikoen nagusi gisa.
Vale, ba, hau biazu, portatia eman nahi nuntze tontoan izan. Zorrotan dakatzen jaialdikoa. Bueno, mati denbora. Edo gratuko beste bat. Azkenean 17an, ez? Oraintxe banatu dira azken Max sariak eta berak ere barrutik ondo ezagutzen ditu. Bere zenbait lanengatik ere. Ez du ezer esan? Lehen aldiz hautagai izan zen 2020 urtean, baina gainera 2 lanengatik izan zen. Proiektu larruaren 8 lanagatik eta Arria Gantzokiaren 10 kulaia lanagatik. Batetik bestera dabil biran, joan den asteburuan ere Madrilen izan zen lur lanarekin. Eta eskuartean ere baditu estreinaldia dagoeneko ipina duten beste proiektu batzuk. 2022ko udazkenerako eta baita 2023ko urte hasierarako ere. Gasteizen dago oraintxe eta guretzat ere tarteko. Ongi etorri bigarren kafeko kafe hutxera, David Albertarriz. Arratsaldeon. Kaixo, David. Bueno, David, ni galdera txoak egingo dizut nahiko galdera simplea da, gero janak sakonagoak ekatzen. Baina zuko galdera egin aurretik nik beste galdera bada. Elzpetetz. Oianak Daviden biografia irakurtzen zuen bitartean entzun dugun abesti zoragarri hori, non lo beratu du? Nik. Eta ze abesti zen? Etxe, meiratu bako. Lot nola da kata buruzak guztiak. Gure kontzertua larun batekoa zazpitaritan da hoiena, suena? Bai ez? Zilautan joan behar deu, nik jauket egun pasan. Sangorizuen iraki dala gorkaren molatukiko ordutegia buruz eta berak egun ez dugun. Hori desinistizu. Kafezaleak zareten bai, ala ez, zu kafezalea zara David? Ni galdetu eta berra, mazizkien Bestela zein zan? Beste uztailan egun tonto baten, Astentzear ere, asteazken buruzuri baten uztaien igual denok errexau, gau. Gaui antzan. Baina nondik etorri zitzaizun interesa? Txailoan, nozimento iba eta... Ni galditu eta itorri zein izango zen ortegi plana, mintzatu jakiteko. Nio tontuta, ho? Tontuta, zagoa, ezin miserian, bizi duzula amigo. Baina adibidez, izan zitekeen aktore, izan zintezkeen idazle, baina argiak aukeratu zenituen. Bueno, ez dakit nik beraiekin burrak eitxerekoan eta seguruetan aitari lanean laguntzerakoan beste jende bezala horre zuen antzezten. Horre egiten nuen hori, muntaila furgoneta dezkajatu, populara onatera mal, hori egiten jarraitu nuen. Beraiekin bizpaikoak bizan antzezlan bezala egin nintzen, baina ez dakit. Aritzen zuizketan ari zinela gogoratzen, Nera itatxoriak ite gauzatxan. teknikariaren semea askotan etortzen da eta horra aritzen da laguntzen eta jasotzen beste da bitxatut. Agian etorkizuneko mundu honetako beste kide bat da, hau ere? Nik ez diot ere zenei hori Bai, gaur nuen, hona ikasleekin superbordo. Eta gero Londresera. Esan lasai aurkitu, eukizu, eta zingazitzen, eta esan. Eta, bai, karo, egon ziteken okerran artean da honena. Ez daukan metastasi, badi dio oso kontzertatu dago. Bueno, lasai esaten zian, eski, urduri gona, ezer jakin aurretik urduri zaude jakin aurretik baino, orduan.
eskolen artean ez berdintasuna, batez ere Baina ez nun uste, baina momentu baten bazkaltzen egin nintzen, eta behar jasozik, esan dut, oiena? Esan dut, ostia, izinen gordetzen, eta etzen nun ateatzen, baina nengo honu klasean dugu ez. Berz dut horrein umeekin, oza, ez. Ona izan jo, bai? Gero montu ez. Gauza asko jarritanean eta profesionalki. Eta gaur esan dut, baina eta gauzak berdin berdin egin, eta bizitza, eta bai, gaur afarira jun, bai, naiz. Zen karrera espezifikoki diseinadore izateko. Agian gure entzulei ezberdintasun hori tekniko eta diseinatzailearen ere egin genio zaieke edo zuk akaso. Nik erantzununak Ez dakit zer dan aparejadore bat. Eta arkitektu, baina gero ez jarraitu eskotatzen? Seguro eski aparejadore bat entzun izan bario, este flipo de que... Porque está ikusten guga ez zaren garbia arkitektuak diseinatzeu da aparejadoreak ejecutatzeu, osea... Un sector aparejadoreak garbia isotiko betela tipik. Baina ja ez da existitzen, ez? Aparejadore... Ja, ez da gero kontzeptua. Arkitekto tekniko zara, zuk erabakitzen duzuna montatzen dute. Teknikoa ez izatea jende kreatiboa, osea, berdila bere partea dauka. Hau beti hor da hemen ego? Ni naizan, nire tekniko dezain hona naiz. Eso abiertuta. Gerta diteke diseinatzaile batek akaso eta gusta berantzen nahi ditan joan eta uste batzuk egin horrekin gero bilan aritzea eta hori guztia ejekutatzen jarraitzea ez da gizure kasuan nola izaten bai zenbateraino lana ikusi eta horre lehen emanaldietan edo nola izaten du. Emanaldietan pila bat. Esatu zuloan. ¡Quillua! ¿En serio? Si su comentario la sabe. ¡Quillua! Oye, gorka izan daukazu molaturi buruz badakizula. Bai? Molaturekin zer? Izikina edo guztita? Guzti nahi zuen txe. Hau igual izerdia. Zerra sozian apagai ekipo? Gorkan agenda behar nengo bezan gizula, badakizula, molatu ekipo berri bat erosi dula, eta behar ez denik. Abai? Eres ez ekipo berri bat? Gari ditxe. Bueno, zari badio berri Oso politia ekipo berria molatuta. Eta gero jertxiak eta ez zen dute... Jertxiak izki oraindik iritsi. Baina hori izan zen zerbait izaiak izan zen. Bai, brisa. Eske goiuri gustatzen zaio... Rosita, ez? Irtzea. Ai, txika, bale! Galatzen zaizun, ez? Hau nerekin eraman behar nuen kontratu. Oparia. Zanetan dago. Gaur bigarren kafetik. Zein den nire portatilak. Igual hori zizu? Ez behan da. Zein da, ezin dela audioa moztu. Zu moztu dezakezu? Bai. Gaur dira gabazu hor txitezu edo anitezu edo nitezu. Txartela. Audio osoa behar, gero esatezu, zi. Bai, eta maitena karpetan sartzen. Zer zan dakazu kontzertu bat, anun da? Gitaretan marrek hor maizten, hor nahiago den balkifun. Nire da, hau dena ariak ematen pixosoa. Nola jugarrezu? Kotxe hauket zure txezkin. Zer eraman garrezu? Ni jugo nahi zure jaruntza. Nera ezo, itxeitu maituzu bos... Ikusta nekazan izan, zerri hau iti ezo. Ez, osa erdi bana goteko. Ai, zer kontutu. Zer pasatzen, hau olatu olatzea bazu hau txitea. Oida, hauztegi pilo bat hortik. Nik uste dola itetela. Begira, ez, Ja bai, oso forzatuta aukitzetik. Ja, poco mierda.
Baina gaurko akustikoa da? Sí. En mi fiesta de repertorios, lau repertorio antxe buruz, baino, janirekin, akustikoa eta elektrikoa da, bi repertorio diferente. Ez da erabat ezberdina, baina esan ezin. Eta janirekin Esan ezineko besaria. Baina aurrekoan esan ezinekin hartu zenun? Akustikoan. Baina berarekin? Bai, janirekin. Bai. Eta aurren ostegunen albokan jotze dugu Tristanekin. Jo, harin justu hasi berriak egon. Zer? Zer? Ez dugu egingo afari bat? Ez? Osea, ostegun batean, ja? Beti dauka kontzertu? Gehoni naiz, beti dauka kontzertu. Zuzinean? Beti dauka kontzertu. Ba, eskatzen eginela kontzertun zerrenda india zula de a ver noa naitepen eta ez diaz baina. Ez? Bai, eske ez da kontzertu den saio ere, bai. Ez da anuntziatuko. Una paja mental de Xaloy de Tristán que les hace ilusión. Tú sabes que todo bien irte a un bar con unos altavoces malos a hacer un polo. Zenbat zuzendari eta zenbat artista esan dituzunez, momentutxo bat. Eta aipatu duzu adibidez Andres Limak ez, elementu batzuekin edo linterna edo beste argi mota hau. Zuk ere baduzu zerbait, hau gustatzen zait beti erabiltzea, honek ematen didalako ezaugarri berezi bat gustuko dudana badago, hola argi motaren bat, gustuko edo gustukoago duzuna edo? Gustatzen zait dekorarekin egitea. Osea, dekora izatea, lekua izatea, lantaria izatea, ikusi ahal izatea, gogaztea, zeo zer egitea, Vale, ba, hau zu biztezu gero mili. ezin dut ezkenak ikira behirani. Osea, lantaria proposa egoera, eta niri gustatzen zait. Bien amartreitan grabatzu Afrikarrekin, amaretan hemen. Nahiko ez daukola. Baterdi eta mobiterdi amona. Afrikarrekin nagola zuk sarrera horretzak gazu, nik ingo Ja. Eta zer otu horrekin. Bueno, maikin du. Bueno, goizinik ikusiko du nola zeatu. Hau, jene, kutxamela. Kutxamela du? Ez, Nik hurri dugu zaitut. Ez, nasa. Txutxeri denak ez da amun batean. Han kotxa bide moazela. Ez gero nahi. Horra. Euskal, horretik goitxita? Baina... Me ha entrado un mono, estoy mal. Me estoy mal. Boixe, bihar entreke Afrikarra grabatu, ez da gizte mozu, editatu, esporto, no seke, jungo gara sarrera, jungo zate sarrera txukuntzen audio berreko ditu niko dut, Ostira da, iteak utxorra bat eben, ostiral bat alaitzeko zea besti, no seke, goitza bat, ez da. Ez da, nagoa honekin, ja. Esatezu. Ezi, gehiuri ondo pasan! Baina, ondo fungo da dena, da zure laguna. Ningo da supermaitagarri da superpolita. This is true. A ver, deitu dit. Bere lagun honetako batek esan dio gaur azkeren. Deitu dit? Gaur esan dio ez gala zintzen. Egitan? Esan dio berkatu jakin. Bere kuadrillako
bere kuadriako batek, como de repente mutilak Utzidula eta egon behar dula eta pixkat como rara dagoela, kuadriako hori. Zardun, Rara zaudezu. Madrilen bizian beste kuadriako bat datorrela, eta bueno, azte buruan, Nokoa da hori? Ikusten duna uste zuen, ez dut duna? Gorri izan Horrearik etorri zan ostegunean, konpentsatzeko. Komentatu hori bat, eta nik behakin en plan de, bueno, horrela zururenko behar, eta Swing edo blues entzuten dudanean. Ostia. Bai, orain dela... Oso sinesgarria, aitzakio beha bat bada. Aitzakia mierda bat. Ni ez nazkuntzate eta aitzakia bat jarri dut, baina esan dut ezin detela dara lana. Eta dura jo ez esanio. Aitzakia hau, zuk ustezu, esan diola bat, dituko izut. Baina oso lagun, nola, dituko izut eta aitzite da, eta esan zuen jaten. No, zu honetan, tipo enteutxera, no tengo otra cosa que preocuparme que baina hasi, zukin izut, osea, Hau izan dio baina WhatsApp ez. Decepcionatuta. Ez duz edo hau bidu. Gaina iratirentzat da bere lagun, osea, beste gauza da bat ez zaizun asko importa. Primo de Pancorbo, que al final lo vino porque era Laneko esan zieten, promasieran esan zieten. Ba, eta zibarlareaino, eta zer. Osea, behantzat dala, como, osea... Esan duzu duela Lengoan etorri zen askaria pentsatuta. Egon ez bera ezan eta lako pentsatzen. Seguren bide elkarrekin, osea, nik pentsatzen nun... Antzerkian ere, hau, galdera hau behar diseinatzaile, baina... Eskin bat dizu, egingo dizugu, dantza ikuskizun bat argiztatzea, edo... Bueno, kontatuko ez du, arrazki bat dinari dizu. Bideotxaren bat ere hitz egiten? Ez dut igual ez, baina bera inari edo zer. Habla nola? Mango nik, eski horrek atu da nik hola. Eta nik atzen izan horrela buskatzi zu, dara? Eski horrela bi handiko betu. Bueno, Yuri, disfruta pilla. Soñeko jarri pertsa bat ingo etxen, bai? Eta ez du plantxa vaporez peskatu. Etorri plantxatzea. Gaur ez, baina biharra ez du plantxatzi zu. Txia dunu dia! Y el vestido también. ¿Que te plancha el vestido o que te...? Y el vestido también. Gara, guztiz ezberdina. Bai, abian antzerkia, bai, daukazu behar batzuk aktoreia ikusteko, daude beharrak, baina dantzan ikusten emeaz jartzen izate 8-aren bideoa, eta hori da guztiz antzertuta, baina Matxalen Bikoaren lan bat jartzen duzuet, ezkera guztiz ezberdina. Estetikoki diot, gero bai koreografia eta fizikoki eta zeren. Eta nola jartzen dire bere lanen abiapuntua oso ezberdina da. Eta zuk, bueno, beraiek zer esan nahi duen zerbitzu da zaude. Egia esan irudiak, zura batez ere antzerkian testua daukazu eta dantzan ez. Oraintxe Madrilen izan zarete lur ikuskizunarekin, ez da? Xake produkzioaken asteburu hontan joan zineten Madrilera, oker ez banago. Bai, gaztelerazko bertzioan, Alex. Hori da. Eta gainera uste dut atzeratu egin zela eta azkenean lortu duzuela bertara joatea, hor ikuskizuna pixkat familiarra dela esan daiteke, ez? Bai, familiarra izango litzateke. Hemen ere desberdina da, edo hemen antzerkiaren barruan sartzen da, edo eta aurrentzako izan, edo eta ez, niri adibidez gertatzen zaitu, mentzako ikuskizunak egiten ditugunean, ikusleak argia izaten du, nire zuzendariari hala gustatzen zaiolako, berari ikusleak ikustea gustatzen zaio, nik onartzen dut urduriago jartzen naizela, horrelakoetan, eta nahiago izaten dudala ilutasunean izan jendea, baina berak adibidez hala nahi izaten du. Ez dakit zuentzat antzerki, umeentzako antzerki argiz
pentsatu helduentzako hor ere ezberdintasunak egon daitezken, edota ez? Bueno, kontuan izan behar dituzu gauza batzuk, adibidez aspertzen dira azkarrago. Claro. Edo ezin dituzu estroboak erabili, segurtasunagatik, edo kontu handiarekin duzu. Baina ni ikusleak berdin errespetatzen ditut. Eta ez da, niretzat ez dago ezberdintasuna. Bai, ezin dut zeo zer, hori. Pentsatzen naiz ezin dela zeo zer oso ilun egin, baina hemen bertan lurren badaude zena batzuk ilunak direla. Bai, badaude. Orduan, ez, gauza da, ez dago ezberdintasunik. Zan behar nintzen bai, baina, bueno, nahi badute hori zure zuzandariak nahi badut ikusleen argiak piztutak izan, beste errekurtso bat da, helduen antzeslanetan nik izan ditut piztutak batzuetan. Begira, eta aktoreek zer dute horrela? Ez da ikuslearen adinaren gatik, baizik eta ze harreman izan nahi duzu antzesla eta ikusleen artean. Eta aktoreek halakoetan zer esan dizute? Hori proposatu duzunean, edo argiak, ikusleen argiak pixkat uztea proposatu duzunean, edo aurpegiak ikusten dituenean aktoreak, ikuslearen aurpegiak? Eroso sentitu hori dira? Bueno, ez eroso sentitzen baiak nik gauza beraz esaten bidez, beti altuagoak eta polikagoak gano Kari horrekin, altuagoak, oso ondo zauden. Aizu, baina ere argudio hori erabiliko dut, joan den egunean ere ikasle batzuk hori esan zuten, ikusten dituen, eta orduan urduri jarri naiz. Hoxe, erantzungo diendik ere. Bai, gustatu zaire erantzuten. Super altu eta doktore zaude argi horren azpian, Bai. Bai, hori da. Hoxe, erabiliko dut. Beste gauza dut, aipatu duzuna da konfidantza. Zatea, zuru ergutuiago jartzen dela. Nire nagoa eta da aktoreak edo dantzariak eroso sentitzea. Azken duan bere gaude oholtzaren gainean. Eta nire usatzei hori segurtasun hori sentitzea. Orduan, batzuetan nire ideiak inseguritate hori edo urbiltasun hori sortzen badute saiatzen nahi zandatzen. Zuk defendatuko duzu lana bertan ikusleen aurrean, zure laguniko zaitugu, talde artistikoa eta hori aipatu behar nuen hasieran esan duzu ez, talde lana ere hor dago azkenean, zuretzat eta zure elkarrekin ari gara sortzi. Edo batzuetan alderde zehozer egin nahi duzu, zehozer ikusten duzu funtzionatzen duela, ondo geratzen dela, estetikoki, dramaturgikoki, oso ondo funtzionatzen dela, normalki aktore bati edo dantzari bati zailo gustatzen, ez dakizaren gati, edo ez dela ondo sentitzen. Ekartzen diot kanpora, ikusienetik, eta ulertu zagatik egiten dut. Eta normalean, eruzen gara Baize, azkenean, zuk oholtzan zaudenan ez duzu hori kanpotik ikusten, eta ze garrantzitsua den batzuetan ere, bestaldetik ikusi da konturatzea ez, zergatik gure gauza batzuk, edo zergatik erabaki duen argi bat hemen jantzia, edo ez, eta bat ez dakizu edo, gero batzuetan horako arrazoia, edo ez. Baina niri egin diraten txutak beti izan da terranertzen ikasi nuen. Antzesiari batek, aktorea, izatea, sentitzen, esaten
Bai, ez da? Eta konta dezakezu zerbait baten bati buruz, ikusten dut hemen erreprodukzioarekin arituko zarela, El Mono Habitado, Larruarekin ere beste batean, Arriagarekin ere, Kabiarekin, bueno, danekin daukazu horrezko agian. Bakarrik, hasi naiz, nire gaiten zaigu bat, El Mono Habitadorekin, Julio Portajak zuzen duela. Eta, Raúl Carmelen testu bat da, alako gara, zailen testu hauek soroa eta zurua. Eta, bia pertsona gara, ikusten dut, ea nola doaztea. Eta, hori ditan hasi. Eta, daukat bilera bat proiektu larruarekin horretze bertan, Jordi Gasekarekin, alaikarekin badara magu mesu asko eta lerdi asko bidalituko dut. Bakarrik artestu behar dute zera batia, horretzen dut. Eta lateran gertatzen zaizu proiektu batean, gehiago eta jakela egitea, azkenan denbora bat estudio bat proiektu bakoitzari, zerratu bakoitzaren, ez da hor bat burrillo bat edo batzuetan nahasmena izaten. Baina horretarretan gara. Horreko izan behar du, ematea lan berberean baina ez du Horrela, kartzetan dut ematen urtetanako, baina normalean estrenatu batean artean eta urrengoan bi aste horrela izan da ondo. Zagit ona latzan den, baina artistapenean abiltzen garenok gara prozesuan zartzen gareno azkena. Bera zartzen ez, mailera. Ordu arte, idolana da, informazioa ikitzea, arazoak aurre ikustea, denon zerbait guztia zer